Instalazio elektrikoak eta automatikoak zikloa lanbide heziketako erdi-mailako ikasketetan kokatzen da, eta bertan ikasleek instalazio elektrikoen muntaia, mantentzea eta konponketak egiten ikasten dute. Zikloa bi ikasturtez osaturi dago. Lehenengoan, barne instalazio elektrikoaz aparte, industrian erabiltzen diren automatismo elektrikoak ere lantzen dira. Logika kableatua eta programen bidez, ikastetxean ditugun maketa ezberdinak martxan jarriko dituzte ikasleek. Ikasleek eguzki energia fotovoltaiko instalazioak ikasten dituzte ere. Legediak izan duen aldaketa dela eta ate berriak ireki ditu esparru honek. Hori dela eta lan aurkitzeko aukerak handitu dira. Bigarren mailan, lehenengo ikasturtean ikasitakoa sakontzen da, telekomunikazioa eta domotika ikasgaiak gehituz. Gainera, ikastetxeak domotikarako puntu teknologikoa du, ikasleak praktikak egin ditzan. Oinarri bezala badaude hainbat ikasgai, eta pixkanaka handitzen joango da ikasleen ezaguera. Elektronika moduloan Arduinoarekin programatzen ikasiko dute besteak beste, eta programaziorako zaletasuna sortuko zaie, ikasleen jakin-mina eta interesa piztuaz. Ikasketak aurrera joan ahala, ekintzailetasunaren barruan ze pauso jarraitu behar diren jarduera ekonomiko bati hasiera emateko ikasiko dute. Bertan, bere trebezia eta motivazioa garatuko ditu ikasleak, eta baita ideia bat negozio bilakatzeko jarraitu beharreko pausoak ere. Ikasleak elektrizitatea gustoko badu, Urnietako Salesiar ikastetxean behar duen aurkituko du, bertan instalazio ugari izango baititu eskuragarri. Gehien gustoko duenarekin trebatzeko aukera izango du eta lan munduratzerako prestakuntza jasoko du.